sarituen zerrenda nahiko luzia deun. Aurten ere egun saritu dazkau eta orduan, bueno, pixkanaka sariak ematen hasiko gara. Saria banatzen hasiko gara. Aizpurua okindegiko sarituekin hasiko gara. Gerturatzen jun mesedez izena esan ala. Horon aurrera, Beatriz Etxegoien, Gabino Salsamendi, Txitxo, Susana Martín, Oiane Karro eta Estela Aizpurua. Erasunakoak ere bai, zerrendatuko ditut. Gerturatzen jun mesedez, Fernando, Thais, Maider Rusabiaga, Vicente Orbistondo, Sara Alebia eta Ane Landa. Txalo bat! Bota, errazki. Txalo bero bat. Irabazliei. Aztu gabe, mendikan pasaren mesez. Eta jarraian, Ane Ilapaindegiko eta Arruti Arategiko irabazliak aipatuko ditut. Ana Cisneros, Paquita Uranga, Axen Mindegia, Pepi Odriozola, Florita Uranga, Maria Luisa Manterola, Iñaki Zugasti, Agurtzane Alkorta, Lorea Arantza Zistroki, JM Irazusta, Marisa Ezeiza eta Lukas Arrozpide. Txalo bero! Lander, José Ignacio, Otero, Rosario, Alberta Pérez, Rocío Sánchez, Oiana de la Mata, Nerea Goizueta, Maialen Eras eta Maite Muruza. Txalo bero bat! Txalo bero bat, sarituei, eta jarraian esnaola janari den da eta Intza Ilapaindegiko irabazleak aipatuko dut. Gerturatzen joan, Jose Ramón Lasa, Maria Rosario Zugasti, Antonio León, Adur Arrospide, Lupe, Inés, Amaia, Nerea Matxain, Ina Lizaso, Nani, Lutxi eta Kontxi. Txalo bero bat! Rosario Otero, beste bat? Bi diferente dira. Rosario edo Otero, mendikan? Batu izena, aztu gode. Dagoeneko eman ditugu sarien erdiak eta jarraian iratzen datur den da eta laurok liburu dendako sariak aipatuko ditut. Gerturatzen jun daitezela Gabriel, Maite Galdona, Izaskun Usabiaga, Placeres, Lander Michelena, Gloria Duque, Jose Manuel, Mikel Martikorena, Nuria Aparicio, Xavier Ricutza, Marimar Martín eta Mari Carmen. Txalo bero bat! Lizardi liburu dendako eta Lurdan Bertzeriko sarituak aipatuko ditut. Gerturatzen jun, Maialen Esoain, Goizane, Xiaotin Li, Maricruz, Begoña, Ata, Aitziber Aranguren, Bitxor Iribar, Aitziber Urruzmendi, Patri Rodríguez, Isabel Txokarro eta Ainara Liceaga. Txalo bero bat! Ilapaindegiko eta Opilgotxoko irabazleak. Hau ditugu. Martina, Presen, Idoia Arrue, Ibai Azpirotz, Iñaki Uli, Amaiurre Rekondo, Eneko Izagirre, Jose Mari Begiristain, Maite Uria, Mari Carmen, Zen Irron eta Mikel Soroa. Txalo bero bat! Otargoxo eta Usurbil optikakoak. Gerturatu daitezela Saioa Fernández, Jose Raposo, Amaia Artola, Maider Alonso, Josune Urdangarin, Rosalía Cambra, Lide Iturrioz, Koro Tapia, Olaz Korta, Ainara Oiate, Leire Martínez eta Olatz Aiur. Egun zenbaki borobila osatzeko xesto guztitatik hartu dira izenak eta beste lau izenatea dira. Eta hauek izan dira sarituak. Ana Zinkunegi, Jon Korta, Izaro Txapartegi eta Mari Carmen Oliva. Txalo bero bat! Eskerrik asko sortzaileei, ekoizleei eta herriko komertzioei horrelako ekimena bultzatzeatik, baita Usurbilgo udala, 650 bizi, Usurbil bizi eta Usurbilgo kulturguneai. Jarraitu dezagun herrian elkarlanean lan egiten, jarraitu herrian eragiten eta herriko ekimenetan parte hartzen. Beste gabe urtea ondo bukatu eta beste bat arte. Aio!